Kaixo berriz ere, gure hurrengo gonbidatua Patxi Sainz da, Nafarroako Turismo Zerbitzutik dator eta beratik Biobira egingo den ziklomartxari buruz hitz egitera dator. Arratsaldeon, Patxi? Apa, arratsaldeon. Zer moduz? Ongi eta zuek. Gogokin igual elkarrizketa hasteko? Bai, nahi zuenen, prest. Bai, kontiguzu pixkate, zertan datzan ziklomartxa hau? Beitu, hau kokatzen da Ederbidea proiektun barren, Ederbidea proiektu bat Europatik heldu zaigula diru laguntza bat, eta osatuta gabe, gero itzen du igual sakonago horri buruz, baina, hau Nafarroko zenbait eragile turismo arloan da, mugikortasun arloan, da gero bai iparraldeko Euskadi aldeko mugakoak, ingurukoak, Hendaia, Biarritz eta bar, eta gero beste aldetik ere bai Gipuzkoako diputaziokoak eta Irun hirikoak ere bai. Orduan, hau kokatzen da egun berezi bat antolatu du denon arten, ospatuko dela Irunen, eta gehien bat Nafarroari dagokigunez, garrantzitsuna izan litzeke beratik Beobiara indar den martxa zikloturista. Bidasoako naturbidetik abiatuko dela igande bertan bai. Eta zer helburu du ziklomartxa honek, zehazmehatz? Bai, programa honen barrenen, hasi ginela jorratzen nuen dela 3-4 urte, hor kokatzen die zenbait ekimen eta ekitaldi, eta horien artean, Baztan Bidasoako elkarte turistikoak proiektu honen partaidea denez geroztik, bera proposatu zituen 2 martxa egitea, oen dela 2 urte okorrez bana egin zen bat Zunbilan, eta oen bigarren hau proposatu zuten aurten egitea. Orduan, hori aprotxatuz eta gero beste aldetik, Hendaiako, hango guen sortu duen elkarte mankomunitate berri hortatik beraik bazuten asmoa holako bizifesta bat egiteko, orduan, holako bilera baten, ikusi ginen kriston aukera zegoela, bizifesta hori egiteko Hendaia eta Irun artean, eta gero martxa zikloturista hau egun beren kokatzeko. Gero data hartu da aste hau dela mugikortasun astea, Europako mugikortasun astea, orduan, hori dena elkartuta proposatu zen hau dena egitea egun beren, orduan iganden izanen da, eta hasiko da 10etan izanen da bizi martxa beratik ateako dena, eta gero 12etan elkartuko da bizi martxa hau, martxa zikloturista hau, han jarri behar den azoka moduko bat. Eta orduan 12etan irikiko da azoka, orduan martxa honen partaideak aiatuko die, gutxo bera 12 aldea Irunea, eta han kokatu da garai baten aduana zarra zeon egoitzan ingurun, Irungo sarreran han kokatuko da azoka bat 12etatik 5 arte. Lehen komentutu duzun bezala, martxa hau Ederbidea proiektuaren baitan dago sartuta. Konta iguzu pixkat proiektu honi buruz zu bertan nahi zara lanean, ezta? Bai, ni Nafarroko Gobernuko Turismo Zerbitzuko teknikari bezala, bere garaien gobernuk hartu zuen erabakia proiektu honen barrenean sartzea bazkide bezala, nahi esateko. Proiektu hauek izate dituzte bere deialdiketala, 4-5 urtetik behin iten die deialdiak, normalen proiektuak 3-4 urtekoak izaten die. Orduan, nahi tokatu zait gehien bat bilera eta joatea, zertan, gu zertan lan egin dugu proiektu honetan, Nafarroko Gobernuntzako helburu nagusina izan du da proiektu honen diru laguntzarekin elkartzea Bidasoako naturbidea eta Plazagola naturbidea. Hortako egin behar da, iken nahi die obrak, inbertsio handi bat egin behar da moldatu bide zati batzuk eta beste batzuk señalizatu. Orduan, bide hau Nafarroan ateako da, Mendarla zati jatortzen dela naturbidea, gaur egun bukatzen da Legasa eta Doneztebe inguru horretan, eta orduan guin behar duguna Doneztebetik Latasaraino hori moldatu egokitu ziklistentzako. Da, Nafarroako dauken erronkai handiena. Hortaz aparte, badaude beste bazkide batzuk, diela Zederna Garalur, kasu honetan, parte hartu duguna dinamizatzen proiektua eta beste, eta zonaldeen antolatzen, eta kasu honetan baita ere
bizi festa honetan kolaboratzen du, naturbide, Bidasoko naturbide bere gain dagolako nola esateko. Gero beste partaide oso garrantzitsua izan da Plaza Ola Partzuergo turistikoa, eta gero baita ere Mozko udala berreskuratu dula garai bateko Plaza Olako geltokia, inauguratu zela guen dela abuztun 10 konkretuki, eta martxan jarriko dela aurri, eta gero, gehien zuen zonaldera oki zuenez, Baztan Bidasoa elkarte turistikoa, oso parte garrantzitsua, eta Baztan Bidasoan aldetik egin da mapa bat, ibilbide guzikin eta txendak eta olako gauzak, erantalatu die martxa hauek, eta bileran dinamizatu, eta zenbait feritan da ebilitia, eta horren, pixkoat, Nafarro aldetik egin dugun lana. Esan duzun bezala, bihar hasiko da bizi martxa hau, gutxi gora bera, ja izen emateak hor amaitzear daude apuntatzeko, baina ere gutxi gora bera, jende asko animatu da bizi martxara? Bai, niri pasatu dizkitean datu arabera, 100 personala animatu di, zehaz mehatz 94, eta 1 persona guretzat izugarrizko arrakasta ditzen zaigu. Kontutan hartu di, aurrekoan, zunbilan ez zela inbeste jende animatu, eta hogain kontan, ikusten dugunez, 1 persona oso kantitate politxe da, nik uste erdi gutxi horara dela ingurukoak, bortziri baztan da inguru hortakoak, baina die beste 122 haulako zerbatxe Gipuzkoatik etorriko dienak. Oso egia esan oso zifra datu politxe ditzen zait bai. Baina bizi martxaz aparte, baita ere egun osoan iraukon duten aktibitateak egongo dira, ezta? Bai, egia esan kriston festa antolatu da, egia esan antolatzaileei zoriondu inbartzaile horregatik. Bai, 10etan hasiko da bizi martxa hau, gero 11etan Irunda Hendaia ingurun hasiko da baita ere hor beste aukera emanen zaio bertakoei bizikletaz egiteko ibilbide bat, han markatu duena, mugaz bi aldek lotuz eta zeti, mugaz gaineko ekimen bat. Eta gero, nola esateko, bizi martxaz aparte, gero ekitaldi nagusina, hasiko 12tatik aurrera, esan dudan bezala, 12tatik 5 arte, eta hor prestatua azoka bat, eta azoka horretan, okerrez hau, honen dia 17 estan o gune, eta horien artean izanen die turismoko informazioa, alde batetik, Nafarroko Gobernuak eramanen dago bere estana, gero Baztan Bidasoa audi gabe, Euraren Baiara, Kodela Zedernagara lurren ez esateko bertako partaidek eta bertako elkartea, udalen elkartea, hor baita ere honen die, eta gero Nafarrotik komentatu behar du, joanen diela Lizarraldeko Partzuergo turistikoa, baita ere indutelako betetentzako ibilbide batzuk, eta baita ere eremua gune esaten zaiona dela Zubiri, Eugi inguruko beste eremu bat prestatu dutela betetentzako. Eta hortaz aparte, izanen die beste estan batzuk eta gune batzuk mugikortasunarekin erlazionatuta. Proiektua da, gehien bata mugikortasunai begira. Turismoara esartzen da, baina bere helburu nagusienetariko bat, nagusina da mugikortasuna. Eta Gipuzkoako Diputaziotik eraman behar dute estan bat oso kontu kuriosoa eritzen zaitela da, bizikleta, eramaten baldin bazo zure bizikleta normala, esaten arrunta, beraiek, demostrazio gise, eraman behar dute lako tailer bat, bizikleta hori elektrikoa bihurtzeko. Eta horrek erikitzeitxo oso ikuspuntu desberdina, bizikleta normalak ez denok ditugunak etxen, bihurtzeko nora etxezate noiz batxe, bizikleta diteko. Eta gero izanen diatalogilek, gero izanen da beste gauza kuriosoare bai, persona bat bere bizikletakin zukuak iten dituna, fruta ekologikokin, oso gauza kuriosak, eta gero aparte, bai Gipuzkoako informazio turistikoa eta hori Beharri, Zendaia eta ingururtako informazio turistikoa. Hau guztia kokatzen da erdibidea bizikleta festeko programazioan edo hori beste kontu bat da? Ez, hori sartzen da dena puntu beren eta helburu berdinarekin. Gero aparte esan behar da egin behar dela Facebooken argazki lehiaketa bat, hortako han bertan izena eman behar da, eta izan behar da bertan emateatako argazki dudik gabe. Eta
aipatu inbar da, oso sari politxe daudela, biziketa elektriko bat, gero bada beste sari bat dela landan ingurun Belodize ingurun, Belodize da, hemen baztan bidasoa plazaola ditugun naturbide bezala, landatan da la Belodize esaten zaiona, hor baitare egonaldi bat bi personentzako uste dut, eta gero baitare beste hirugarren sari bat, baitare han bertan iparralden disfrutatzeko bainu etxetan da inguru hortan. Eta gero aparte, bizi festa honetan parte hartzen dugunarentzako ere bai, dutenentzako, baita ere beste zozketa bat izanen da, hoia bakarri martxatzeko turista partaidentzako, eta izanen die, baztan bidasoan zenbait etxetan, otorduk bi personentzako. Eta, baita ere, aipatu bizikleta martxan parte hartzen duenentzako ere bai, baita ere, izanen dien, Nafarroko aldetik, sare, motxila bat, eta botein bat, ederbideako logokin, uste oso egun politxe, eta esproezagun ez dakite oaldi zer datorkiun, baina, aguantatzen duen pixkoa, eta oaldi politxateatzen den, da, uste oso festa politxe izaren dela, maitatik guztak arte, gehi, amarretan bizikleta martxarekin, uste nahiko interesgarri eta, jendeei animatu bizikleta martxan parte hartzeko, bukatu da epea, baina, hogeita behobia irun ingururta joateko, guendik konbidapena bialtzen diet jendei, parte hartzeko, joateko, bizikletakin joateko, eta segurazki oso politxe pasako dutela bai. Aurreko urteekin konparatuz, uste duzute aurrera pauso bat eman duzutela aurtengo edizioarekin egin duzuten programazioaren inguruan? Bai, lehenu izan zen bizi martxa bat, eta aurten nik uste beste gaina dalen biziko azoka egiten dena, ederbidea proiektua berez, datorren urtean martxoan 31an bukatzen da, baina, bai hori hitz egin behar da, baina nik uste dut bizi festa honekin asmoa badagola jarraitzeko, ez? Orduan, nik uste dut hori esan duten bezala ez dago zehaztuta, baina bai, lehenu aipatu duten bezala proiektua azken hilabete biltzen zaizkigu, eta orduan, honekin ematen da, ikusten da gutxi gora bera, 4 urte hauetan egin dugun lana, ez? Bilera asko izan du die, proiektu eska izan du die, mugikortasuna landu da 3 lurraldetan, Gipuzkoa bai Nafarroan da bai iparralden, obrak egin die bai Gipuzkoan da bai iparralden bidegorrik eta moldatzeko, azkena Nafarroko nuka, baina dauzkegulako 52 kilometro moldatu beharra, esan behar da, gehienak karreteraz diela eta ez dugula hortan bakarri señalizatu behar dugula. Baina, Nafarroko gobernuen aldetik bai, aipatu nahi dut ere bai, obrak asmoa dela abendurako bukatzea. Orduan, bai, festa honekin esaten da, matxen zaio, bada azken ikutxue proiektu honei. Hala ere, esan behar dut, martxoa bitarte izanen dela beste ekitaldi bat, ez da presatu izanen da igual instituzionalagoa, alako zerbait, baina, bendik gelditzen zaigula esateko azken ekitaldi bukaera emateko. Baina, jendentzako hau izan da garrantzitsuna eta, oso animatuta gaude, bai. Proiektua esan duzun bezala, martxoan amaitutzat emango genioke, baina hala ere, hortik aurrera, zin izango izateke zuen abiapuntua, beste proiektu batetan sartu edo proiektua berriz ere bir sortu edo zerbait? Bai, nola esateko proiektua bukatzen da finanziazio aldetik, ez? Eta nola proiektua zen gehien bat inbertsioak egiteko. Nafarroko aurrekontu zen 2.000.000 eta 4.000 euro lako zerbait, eta inbertsioetan gastatu behar du Nafarrokoan 1.000 eta 800.000 euro lako zerbait. Zen garantzitsuna zen inbertsio hauek egitea bidek egokitzeko, gero komunikazioa eta gero beste tailerrak eta lako gauzak. Hau bukatzen da, baina guain gelditzen zego behin bidea lotura egina dagoela, jauki behar dugu landetatik hasita,
Iruñaino jaia, bueno, Sarasaino momentuz, jaia bide berde bat bizikletantzako. Urrungo erronka da, ja sigala pixkoatai prestatzen da, hori promozionatzea eta zerbitzuk ematea, zateka, bizikleta helburua da Europatik etortzea bizikletaz, Europatik etortzen baza, jatetxek, hotelak, bizikletantzako zerbitzuk, hori proiektu honetan esan duten bezala berreskuratu da Latasako geltokie eta Leitzakoa ere, Leitzakoa bukatuko dute hilabete honetan, eta asmoa da, kudeaketa zirikamendu da, baina, datorren urteako ere bai egin. Gure erronka da ja fiturren aurkeztea, fiturren bakizu dela turismo azokai importantena estatu mailan eta Europa mailan importantenetariko bat, eta datorren urtetik aurrea ja hori diseinatzea produktu turistikoa, gero baita ere promozio kanpaina bat egitea hemendik kanpora, eta baita ere egin nahi duguna da bertako biztanlentzako kanpaina modu bat baita ere jabetzeko hemendik aurrea, esate baterako Doneztebetik Latasaraino puske asko diela karreteraz, jendea jabetu dedila, hemendik aurra bizikleta gehiago biliko dela, orokietatik pasako dira, behintzala hendik, ez dakiz zer, karretera estu, normalen trafiko gutxikoa, baina normalen bertako jendea oso ituta dago eta arrun ibiltzen da, trafiko gutxi da honez, nahiko azkar eta gauza horiek pixkoat kontzientzia mailen denontzako, esate baizu, hemendik aurra, jakin ezazu, taldeka etorriko dela, ziklistak eta ez dakiutzen jendea etorriko den. Espero ezagun gero eta gehiago, baita ere konstiente gara, olako gauza pixka eta ez dela izan behar martxotik aurrera, jende pila gora eta bera ez, pixka, baina da urrengo erronka. Eta honekin lotuta, baita ere Nafarroatik lantzen ari garena da, ederbidea bat zenbakikoa, ederbidea Eurobelo, barkatu, 16 Eurobelo zati daude Europan, hau da bat zenbaki eduna, baina lantzen ari gara ja Eurobelo 3, esaten zen, Eurobelo 3 izan hitzeke Eurobelo bat Iruñaino, eta gero hortik hartuko loke Santiago bidea. Orduan, asmoa da lotzea Eurobelo bat, Eurobelo 3-kin. Hori Eurobelo 3 lan horiek handi daudea atzeatu xegoa, baina, ari gara lantzen, bidean nondi joan behar duen dela. Erronka da hori promozionatzea ederbidea Eurobelo bat, da gauz bera, baina ederbidea eman zaio Nafarroko puske horri bakarri, bida Eurobelo bat, eta gero lotzea etorkizunean Eurobelo 3-kin. Eta gero oso importantea da lotzea plazaola guain egina da, Sarasaino, Latasa, Sarasa hor, Iruztun Sarasa hor egina da, baina guain falta zaio pixkoat, eta beste erronka bat da lotzea Sarasa Iruñarekin. Horrekin ja edukiko ginuke, eta hortako behar da egin behar diagoz bat. Labur bilduta erronka da promozionatzea ederbidea, lotzea Iruñekin, eta lotzea gero Santiago bidekin. Espero dugu asteburuan dena ondo joatea eta alik eta lan ona egitea engelitzen zaizkizuen hilabete hauetan eta etorkizunean ere. Ez dakit Patxi beste zeo zer gehiago komentatu nahiko zenuke, hola airean gelditu den ideiaren bat? Ez, bakarri bukatzeko, pixkoa martxa zikloz turistaekin lotuta, hori azpimarratu marretan ateako dela beratik, hori izena eman behar da horretik, berako kiroldegitik ateako dela. Orduan, zortziterritatik, 14 gutxi arte, izena eman duna joan daiteke dorsala eta oparitxoak biltzea. Gero aiatuko dira 12, eta gero ordu 2 gutxitan, itzordue dagoela han bertan, ja bizikletaz bueltatu nahi duena, bueltatzeko. Esan behar dare bai, han bertan egonen dela bizikletantzako konsigna bat, bizikletaz joten dina beratik, lasai egon daiteke gero feria ikusten da dena, eta horre honen da tarte toki bat vigilantziakin daula bizikletakan uzteko, eta gero baita ere, azpimarratu nahi dut, gero bizikletaz nahi ez duenentzako honen dela autobusa edo taxi lantzaera bat, uste dut ordu biterritate 3 terdik arte, bai personak eta bizikletak eramateko horriz berara. Eta momentuz hori izen eman behar da, izena ematen den epe horretan, momentuz 16 persona puntatuta daude, baina, jakin behar da,
hori baita ere zerbitzu hori honen dela. Osa, esan nahi dut alde hortatik, eta bueno, asmoa da lauetako ja beran egotea, bueltatzen dinentzako eta gu, bostak arte honenga Irunen azokarekin, nahi bostetan bukatuko da. Bueno, Patxi, espero dugu dena ondo joatea, eta beste ekitaldia antolatzen zaretenean, gonbidatu zaude berriz ere hona etortzeko, ekitaldire buruz hitz egitera, eta sorte hona opa dizugu. Bale, mi esker zuet, eta horrengo arte.